Atzo egindako errezetaren soberakinak dira. Eta bota, ez, inoiz ere ez, mingaina bat hartu, ondo pasatu, eta dena gorde. Ondatu ez bada, ez da bota bihar. Eta arroparekin gauza bera gertatzen da. Puskatu ez bada, bota zergatik. Hori oso argi dakate gure gaurko gonbidatuek. Adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, da hemen gurekin Nini eta Bou, ez da? Ez da la, ez Klara eta Izea txantxa bazan, zuen proiektua da, Nini Bou, zer da zehazki hau? Ba, bueno, bigarren eskuko arropa marka bat sortu genuen, oindala urte eta 3 hilabete, eta Nini Bou deitzen da, ba, alde batetik Nini begi niniatik dator, ba, euskarazko hitz bat nahi genuen eukitzie, eta bazkenien gu beti gabiz altxorrak bilatzen, gustaten jaku bai kontzeptue, ba, zerbait gustetan jatsunien zelan pupila edo begi ninia handitzu eitzen dan, orduan, ba, hortik ninia hitz hartu genuen. Eta Bou, zer? Eta Bou da, Clara Bou, 20. hamarkadako aktore bat izen zan, eta bera inzan oso ezagune It pelikulie grababalako, eta hasiako zen deitzen It Girl. La It Girl del momento, ez da? Eta guain zuezeate hori. Eta oin, asko zabaldu bat. Bai, hori zabaldute da hori kontzeptu It Girl, dala, pues, la chica de moda, o que sigue tendencias, eta orduen, ba, bi hitz horiek batute. Nini Bou sortu zen. Bai. Eta hor, garbi da hona da, ba, erropei, ba, bigarren bizitza bat eman behar zaiela, ez da? Bai, hori da, biak gara sale bat, bueno, saleak bigarren eskuko arropa beti erosi izan dugu, eta, bueno, bageukan hor proiektu bat egiteko gogoak, eta batu ginen, eta Nini Bou egin genuen. Ba, eta eskerrik asko. Hemen gauz Nini Bou aurkezteko bai. Ekartzegatik, olako erropa txukuna, ikusi dituzte sare sozialetan hor zabiltzaztela, ez da? Topera, bai. Eta zukalden, zemuz moldatzen zeate? Bueno, nire familia sukaldari oso onak dauz, baina ni egunerokoa sukaldatzen dut, eta ez naiz hain trebea. Bai, Eiza guzteta jandiri jatie, sukaldatxe baino. Illa danoi, baino inin bihar da ere bai, ez da? Bai. Bueno, baingo deuna da oiaskua, onduta, ondo goxatuta, gero patata berezi batzuk, eta aldi berian, ba, ondo pasa. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, ba, oilasko hauiteko garaian nondik noa ibili biharkean. Hemen dazkau oilasko iztarrak, eta ingo diuna da aragi jatea. Aragi jatea, mamila, ezurrak saldako utziko ditugu, eta ingo diuna da ontzen jarri. Nola onduko ditugu, hemen dakau kominua, dakau kanela, eta limoian birrindura eta zuko erabiliko dugu. Behin garbitu deunean, bertan lagako dugu, 10-15 minutu, eta gero ingo ditugu prejitu guztian ur pixka bota, gixatzen utzi, eta behin gixatuta daunean, bukaeran, armendola batzuk xigortuko ditugu, barrura bota, mazpasak ere bai, oregano pixkat, eta hori izango gaurko jaskua. Vale? Eta gero patata batzuk ingo ditugu. Patatak ingo ditugu gajo erara moztu, uretan egosi, gatza pixkatekin, eta bikarbonatuakin. Bikarbonatua laguntzen duna da, ba, xamurrago gelditzen, eta gero kurruskario prejitzen deunian. Ingo deuna da gero irinetik pasa, behin egosita daunean da lehortuta, prejitu, eta prejituta daunean, gainetik aberaztuko ditugu, feta pusketa batzukin, xibuleta moztuta, eta liman birrindurakin. Ados? Vale. Ados. Errezak ardiet errezeta, Bai, bueno. itxura hona deko. Itxura hona, Bai. ados. Bueno, ni oilaskua garbitzen jungo naiz, eta zuetako batekin goduna da, hemen, limoian zuko atea. Vale. Lehendabizi birrindura ateako dio, bale? Behin birrinduratzen dionean zuko ateako dio, eta gero ingo deuna da, ontzi hontan jarri,
komino eta kanelakin, bale? Vale. Kanela erabiltzen dezu sukalde gazian, o bakarrik arrozaz nire botatzen? Ja, nik eiza dultzietan bakarrik. Bai, normalean, hemen Euskal Herrian ala erabiltzen da normalean. Baina egia esan beste herrialde batutata jute genean, bai, jaki gazi eta botatzen dio, eta bere ikutu goxua ematen dio. Bueno, hemen, zuetako batek hoxe itia, zuek banatu lana, eta bestek gajo patatak moztuko dugu, bale? Bale. Ados? Hasieran birrindura, zuzenian honea. Bale, bale. Bakarrikan horia bihar deu. Zeratikan, azten basea, marrakiten. Eta guztia? Bai, erdila deola, baina pixkan raiatu eta giratu. Bestela txuria botatzen deu, eta txuria botatzen badeu, amargoa egiten da. Eta zuek amargoana ez dakazu ez. Zuen bizipoxa mamerria zuen. Bai. Eta gajoak eitzeko teknik ezelan da. Bueno, gajo egiten deuna da, bitu, luzea jartzen dut patata horrela, horrela semosten dut, eta behin hola dakatenien, bakoitzetik lau ateatzitut. Adidez, bat, hola egiten dut, bestia, honea tortzen naiz, eta bestia honea tortzen. Bale. Venga, hoi zure kontu, ura jarriko eta egosten patatentzako, eta esan dakua, ni jungo naizena da, oiazkoa garbitzen. Bueno, bikote, nini boat, nola sortu zan hau dana, nola zizinaten? Oantxe zer da zehazki? Bueno, guk Instagramen bidez dugun bigarren eskuko arropa denda bat gara. Instagramen bidez egiten dugu dena, salmenta guztiak, baina duela hilabete bat egin genuen gure lehenengo pop-up bat, eta gure lehenengo... Pop-up da, zer da hori zehazki, zukaldari bat egin? Gure lehenengo eventoa. Aurrez aurreko evento bat, arropa saltzeko... Familiarekin, lagunekin, gure bezeroekin, gure proiektua eta gure arropak hobeago ezagutzeko, bai. Eta, bueno, arrakasta bat izan zen, bai. Eta jende asko jendekilo etorri izan zen. Nun nintzen duten, hau? Egin genuen El Contenedor tabernan, Bilboko, bueno, Marzana ondoan dagoen taberna batean. Eta, zezan behar nizuen, zuen ideia da hemendik aurrea bakarrikan sare sozialetan ibili berren saltzen, baitare evento gehiagoin, ondo pasa ezue, gustatu zaizue? Bai, salmenta gehiago egon da? Bai, nik uste dut, lehenengo eventoagaz ikusi duguna da, jentiek asko eskertzen duela, pertsonan arropak ikustie, ikutzie, probetie, eta gero bai da, itzaki bat, ezagun asko elkartzeko, zeuzen hartu, ondo pasatzeko. Xarau, gustatzen zaizuen. Guri gustatzen salseo, bai. Salsera batzu gara. Ondo. Bueno, zuegre, bizkaitarra zeate, ezta? Izkera gatikan? Bai. Nondarrak zeate? Ni, bueno, getxokoa. Getxokoa, bale. Ni Gernikakoa. Gernikakoa, oso ondo. Orduan, sare sozialetan, bai, bertatikan saltzen da asko, bertatikan, bueno, guain arte hola ibili zeate? Bai. Dana, hasi ginen Instagram kontu egaz, eta hortik horra igotzen duguz produktuek, apurka-apurke, ezaugarri guztizekaz, eta gizera guk, nahi duguna da ez izeti denda arrunt bat, arropa denda arrunt bat. Zaiatzen gara, danetariko edukize igotzen, ez dakit jake bat, zelan jantzi, bidizo bat eitzen dugu look desberdinek erakusten. Modeloak, zuek zeate modeloak? Batzuta geizena, bai, gure lagunek engainatzen dugu batzuta, baina gitzik nahi da behar gertu egizen. Bai, engainatu behar dugu gehizago. Eta, esan dezu jaka hori, ze estilotako erropakin ibiltze zeate? Oso gure estiloa, ez dakit. Guri guztetan jakun erropie aukeratzen dugu. Saiatzen gara arropa kalitate ona eukitzea eta ondo egotea, gure estilokoak izatea. Eta alde neurrian bebai zerbait berezia izatea. Azkenan, gaur egunia mundu guztia joaten da, denda berdinetara, edo horrek denda handietara, eta hor aurkitzen den arropa, mundu guztiak daramana da. Horrek ebai, eta horrek ebai, eta bai, personalitatea, bai, berezia. Eta orduan, ere bai, zuek saiatzen zaten bilatzen erropa hori, artisau erropa izaten da, erropa berezi izaten da ere bai, ez da izango erropa askar horietako, moda askarreko erropa, ez da? Ez, beti dira hori, jantzi bereziak, ez dakit, zerbait berezia daukatenak, edo forma, edo kolorea, edo apaingarri bat. Eta marka berezia izatea, arropa harinako markak ez izatea. Hori da, bai. Berezitasunak eukitzen eta bere ikutua, ez da? Bai, eta azkenan lehen egiten zen arropan kalitatiek ez deko zer ikusirik gaur egungoagaz, orduan hori asko igertzen da.
guk banan aukeratzen dugu erropak, eta beti zaitzen gara hori kalitatie, eta azkenien jentiek alizetieroan zeu zer berezize, kaleko denda baten ez tasuna topetan. Bikain. Bueno, hemen jarraitzeko, behitu, hemen botako zu gatza goierakatxo bat, eta bikarbonatua ere bai. Bale. Eta zuk hor, zuku atea, eta gero komino, eta kanela botako zu bertara. Eta honekin, ez? Zuk moldatzen zean hau beto. Bale? Bueno, eta erropa guztia, nundik ateratzen dezue? Nundik noa ibiltzen zate lortzeko bigarren eskuko erropa hau? Edo zuen bestuarioak saltzen aizeate, etxean dakazuen armailioiek dana beteta. Eta asko galdetzen dozkuia gure erropie badan, eta ez da. Ez da, bale, Eta nola moldatzen zate erropa hori dena lortzeko? Bidaiak egiten edo, Madrilen eta Bartzelonan erropa asko erosi izan ditugu, eta, bidaiak egiten, eta bigarren eskuko denetara joaten, eta hor selekzio bat egiten dugu, eta ona ekartzen dugu. Azkenen, Aiza eta Bizok Madrien bizi ginen ezagutu ginen, eta hor asko guztetan jakun rastrora joatie, bertan asko ezagutzen dugu asko hitz egiten dugu, eta kontaktu asko ditugu. Jende asko ezagutu genuen, eta ja ez gara bizi Madrien, baina horren bitartez, batez beholan irian dizetan, eta edo bidaiatan, eta hola. Eta esan dezuen bezala, kanpoare atzerrira jute zate erropa horren bila? Bakite azkenin, Frantzia aldean, gorago tendentzi gehiago da, hemen guain iristen ari da, baina... Gu hori, esamatzen dugu, hemen Euskal Herrian jendea ez duela ohitura hori bigarren eskuko arropa erosteko, baina beste hiri handietan ohitura dute, eta jendea bere pop-up egiten ditu hor kaletan, eta merkatu asko dauz, eta erropa oso espeziala eta oso polita. Eta zue guain, Bilbo inguruan indezue zuen pop-up hori, ideia da beste hiriburu batzuta jutea, Zarautz bezalako herrixkak ustu eta polit batutane bai, edo... Gipuzko aldea, pixkat. Donostira, bai. Egiza, Euskal Herri mailan nahi dugu oingoz mantendu Ninibau, azkenien gu kanpoan bizi zen gara, eta kanpoan hasi ginen gu barropa hau kontsumitzen, Europan zier pila bat erabiltzen da, edo pila bat kontsumitzen da moda hau, baina hemen ikusten genuen, Euskal Herri zen apur bat, ez dakit, tabu moduko bat edo dauela. Ematu beste baten erropa erabiltzia eta bestia, eta gu gure genuen apur bat onantz, zabaldu, hemen zabaldu. Eta zaila da erropa hori lortzia? Zaila da zuen egite zuen erropa hori lortzia? Edo nahi aina dao? Soberan dao? Asko soberan dago. Hori duda barik. Nik uste dut, gustatu behar zaizula orduak eta orduak pasatzea erropa bilatzen. Eta niri asko gustatzen zaita, klari, Ez que badaude beste batzuk nik entzun izan dut, erosten diala bola batzuk erropa mordoko bat, eta gero hortikan hartu berdera, baina ez da zuen kutsua, ez da zuen gutezate erropa zehatzen bila. Hori da, ez que ontze egize da, bintaz itxe oso modan jarri dala, eta, klaro, bintaz horren barruen gauz asko dauz erropa batzuk, bintaz zirena, baina oso kalitate eskasa edo... ez dakite goera eskazien dauzenak, eta gero ja dau, selekzio bat dana, eta guk hori itzen dugu, horren bila gute. Erropa hori, gero, etortzen daia garbi, atxukuna, eman bertzaio errepaso txiki bat, igual punta txiki batzu pasa berda, zuek kudeak eta hori zuek egiten dezu, o nola moldatzen zeate? Egiten dugu hori. Herriko denda batera eramaten dugu, edo... Tintoreri batera... Botoiak erosten ditugu eta botoiak aldatzen ditugu, adibidez, nik tuneatu itezue, batzuk erosi genuen zen, adibidez, neguko, artilesko jaka batzuk, botoiak ez jakusen guztetan, eta orden baldatu indotxa guzen, Gernikeko jostun bat einero aten dut nik batzutan, eta hor aldatu iten dugu. Zeate aspertzen, ez da? Ez, beti gabiz. Eta hau zuen hogei bide bilakatu da, guain hontan zaudete, edo bakoitza zuen lana dakazue, eta hau hobi gisa egiten dezu, edo nola moldatzen zeate? Ez, hau bakoitzak bere lana dauka, baina, mimo handiz lantzen dugun proiektu bat da, eta oso motivatuta gaude, proiektu honekin, eta...
orain ez da gure lan bakarra, baina... Baina agian bilakatuko da. Baina etorkizunien. Badakazue ideia bat denda fisiko bat jarri, zehose zuena jarrita bertan eoteko, jendiak zuen gana juteko, edo zaiago ikusten da. Oraindik ez... Oraingoz ez. Ze, ontsazi gara... Aiza, lagunduko izuta bukatzen, bale? Ontzen jarriko eta arraia. Da zela, jarraitu. Esan berdidazu, bestela... Hasten gara berbetan. Egize da ontze, ez dala gure lentasune, zeuser fizikoa eitxe, baina, bueno, eventoak asasi garelez, nik uste dut bide honetatik oso ondo, urtien evento batzuk eitxie, eta gero bai, etorkizun baten igual web horri bat, edo... Bai, hori bai. Bai, zeuser, salerosketak errezagoak eitzeko, bai eroslientzako eta bai guretzako. Bikain. Bai. Bueno, bikote, hemen txe, itzein da itzein, eta baitu, zuku hau prestatu deu, ontzen jartzeko, gure oilaskua. Patatak egosten dazkau, eta inditugu lehendabiziko urratzak. Ingo deuna da. Gatzare bai pixka bota jo, bale? Bai. Zozito esibiltzeko. Hemen txek sartuko eto oilaskua, lau vuelta eman, esan deuna hemen 10 minutukin nahikoa izaten da, Zapore hartzia, limoiak ere bere ikutu ematen dio, eta kanela eta kominuz esanik ez. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Zehazki goaz, Hondarribira, adur dagoan, sukaldari haundilla eta haundilla, eta ingo iguna da gaur errezeta ehar bat erakutsi. Goazen bertara, segituan gaude bueltan. Kaixo Joseba, ongi etorri Hondarribira, adur Arrieta naiz. Eta gaurkoan, esfijak prestatuko ditugu. Venga, guazen kozinatzera. Bueno, gaurkoan, esfija prestatuko ditugu. Libanoko plater tradizionala bat. Hortarako berditugu, aragia, behi aragia, tomatea, tipulina, limoia, komino hautza, baratxuria, eta gero, bere masa egingo genuke, baina gaurkoan, irabiliko dugu zuen etxetan erresago egiteko, enpanadako obleak. Eta gero, ere bai, pixka bat, zapore ona emateko eta hango zapori emateko, perejila. Hasiko gara, barazkiekin, tipulina, baratxuria, tomatea, fin pikatu, eta bol batian zartu. Aragia jarriko du gainean. Gero, perejila desente pikatuko dugu, gero, gatza, kominua bota, eta azkenik limoizukoa botako dio gainean. Eta hori marinatuko dugu, oskailu batean utzita, gutxi gora bera, 15 edo 21 minutu. Esfijak berez Libanoko plater importantea da. Baina aspaldi Hego Ameriketara juntzan, adibidez Argentinarra, Brasil, Mexiko. Nik adibidez lehenengo aldia ikusi nuenea esfija, Kopacabanako ondartzan izan zan, hantxe etzan da tumboia batian, eguzkiakin 30 gradu, eta hantxe tipo bat esfija azaltzen. Orduan, ikusten duguna da, Libanon plater tradizionala dela, eta igual, restaurante batian gustora jaten dutena, eta gero, Brasilen kasunetan, olako street food edo kaleko janaria bihurtu dela, ezta? Denbora pasata gero, jarreko dugu oblea barruan, erdizkaldean, pixka bat, kanpotikan bordatxo bat utzita, pizzan antzekoa izango da. Eta hori, labean, edo gure kasuan airfryen egosiko dugu, 180 gradotan, 15 minutu. Jatorriz, bere masa egingo beharko genuke, ogi antzeko masa da, baina gaurkoan, zuen etxetan ere bai erresago egiteko, empanada obleak erabiliko ditugu. Gure esfijak airfryan prestatuko ditugu, baina zuek nahi zute labe arrunta batean prestatu. Azkenean da, 180 gradotan jarri eta 15 minutu egosteko. Eta bukatzeko gutxi gora bera, 15-20 minutu pasatzen derrenean, platera gaina dago eta hori jateko pres. Bueno, Joseba, hemen txakau gure esfija goxo-goxoak. Eta gainez, erresak egiteko, zuen etxetan. Así que animatzen dizuet, prestatzea, umiekin, familiekin. Venga aio!
Hau padur eta gora ire errezetak. Ai ama, beti gauza goxo-goxoak iteitu. Gaina beti berezia, kanpotik ekarritakoak. Eta aurrenare hemenengo baitu zai ikasteko eta goxatzeko. Bueno, besarka da hondi bat. Tekusi, zu gaina moderno da zue bezala, air fryer da danetinaka, Bakizu air fryer bat da, azkenean labe txiki bat. Bai. Jandia labeo guztia espistearen, air fryera pizten dezu, eta zehose bilentzako inber badezu, ondo tortze da. Bai, praktika. Eta merkagoa, ez? Eta merkeagoa txikio danez, energia gutxio behar du berotzeko. Baina, asko balin bazate, labia piztu, eta ez dakanak labia nitia daka berdin esan duen bezala. Bueno, gurian jarraitzeko, patatak egosten nahi dia, ni aragila prejitzen jarrikoet, eta ingo deuna da, bitu, fetakin eta limakin eta prestatuko deun asketa bat, gero patata prejituta gero gainetik botatzeko. Bale, orduan, emango izuet. Boltxo hau, eta ingo zuena da, liman birrindura bota, bertara, berriro birrindura, feta laukitxotan, eta botako dezue, behitu, mendikan kenduko jot, zetikan uretan daude, eta urik ez dugu jar. Ura pixkaza astinduko dut, eta hemen ingo zuena da. Pixkat bota, txikituta, fetakin eta limakin nasteko, eta beste guztia ingo zuena da, gatza pixkatekin majau. Pasta berdetxo batin, eta pasta berde horrek gero olio pixka bota, ingo deu ligatu pixkat, eta botako deu fetan gaineak gero hori denen patatan gainea botatzeko, bale? Orduan, bitako bat, majau aiten jarri horrekin, eta bestia horrekin, bale? Honek txikitu behar die. Gero botako diozu olio pixkat. Bale. Apurtxu bat, ez da? Azten naiz limoiarekin, limoiara honea botako deu, fetan gainea. Eta nahi zu betu. Betu hau zuretzako, pusketetan mosteko, eta hau zuretzako, puskatu, eta bertan ja majatzen hasten zea. Botatzen dio gatza... Puskatzen dut, edo ez? Bai, puskatu lau bostatitan. Bota gatza potolo, zeatikan gatzan puntu ematen dio, eta gero laguntzen du erresago dena ondo majatzen. Bale? Venga, hoi zuen. Hau txikitzu, ez da? Bai, heldezun txikiena. Eta betu, ras. Bai, hori profesionalak eitzen da, nik ezeko tirari pez. Ondo aizea. Zuk biatzik ez moztuta, eta ondo bateakoa. Ez dut nagusitze. Oso ondo. Bueno, eta bikote, ze bezero mota? Egia esan gaur egun bai, gero eta jende gehiago animatzen da olako erropa eta zaten duzuna, bai vintage eta bai, ez dakit, artisaua, benetako larruak, ez da, benetako erropa, ez da, denboa irauteuna gainera. Bai, guk espero genuen, baino jende gehiago animatu da, bai. Eta gehien bat emakumeak dira, Emakumeak dira. Bai, gizon batzuk egon dira hor, bezero moduan, baina, bueno, gizonei mezu bat bidali nahi diegu animatzeko, segure arropa unisexa da, eta azkenean emakumezko entzat eta gizonezko entzat izan. Bai, egia da... Oso klasikoa gea gizonezkoa askotan, edo... Euskal Herrian bai. Ez arete hainbeste hau sartzen. Bueno, hemen donostin igual... Donostin da bueno, moderneo gehiago dago. Bai, moderneo. Bai, baina ez da zuen pentsa, ez da zuen pentsa. Igual zuen lagunak. Egiza, dekogun erropie gehizen bat neskantzako dala. Bai. Eta taiak eta karo, eske neurri zegoe bai, igual txikitzuak. Vale, hortan adituak, zeate gaina, zuek erabiltzen zuen eta zuek gustatzen zuen erropa. Hori da. Bueno, eski zaila da taila handizauak topatea. Bai, antxinako erropie orokorrien askoz txikizaua da. Bai, ez da? Eta orduen, guzaiatzen gara, neurri guztizetako arropak lortzen, azkenien, Bowerrak, gure jarraitzaile Bower deitzen dut zaue. Bai, Bowers, bai, gure ez dakit jarraitzaileek edo komunitatien parte dina, Bower deitzen dut zaue. Eta, danetarik egotie gorputz guztizek, bai, neska zein mutil eta adin guztizetakoak. Orduen, saiatzen gabiz, bai, danetarik lortzea. Eta, esan dezuten bezala, leheno, erropa asko da hola, lortzen dala, baino altxorrak lortzen dira, hola esatezu, jode, ze altxor topatu deun hemen, ze erropa berezi, edo nola zekan honek balperri galduta, ganbara baten botata erropa hori, ai ama, ez da? Bai, azkenen, bai, superre erropa berezizek tope izen doguz. Bai, super. Batez be, saltzen dana da, jakak eta hola. Bai, blazerrak eta larruzko jakak eta, bueno, larruzko poltsak be. Bai, boltsak be bai, holan berezizek,
Animal print. Bai, animal print, eta olakoak, oine, modan dauzen olakoak, asko saltzen dire. Inglesa asko erabiltzen dezu, ez da? Bai, Animal print zer da, animal badakit, baina print, da, estampado, estampaue, bai. Leopardo eta olakoak. Bai, hori da. Vale. Leopardo, zebra. Zebra bali makazu da bixau, bale? Horain egiten dut honekin. Bale, hori olio pixka bota diozu ere, bai? Bale, guain ondo egin, eta guain olio pitanto bota eta pixka bueltak eman. Ulan? Bai, oso ondo. Hau kenduko zuten mendikan. Bale, hau bota bererazu bertara, eta guain liman birrindura, eta gero botako jozu feta laukitu txotan inda. Eta zein izan da, guain arte, hola eukiezuen altxorrik eharrena, eta pena eman dizuena eta dana saltzen. Netzako nahi duen. Batzutan guretzako nahi guz gauzak. Bitxu, zango notxun, boltsa bat euki genuen, super berezi ze, Jazzkabali markakoa, zakit ezagutzen dozu, baina oso marka referente bat da modan, eta agiz izan super narruzko, super boltsa berezi bat, super koloretsue, eta hori saldu. Nik uste hori zen dala holan politzena eta berezi zena. Bai, eta bueno, Armaniko traje oso bat, bai, super oso polita, saldu genuela, hasieran saldu genuen, eta super polita eta super espeziala. Eta hau adibidez, pentsatzen detena, betu, normalen bigarren eskuko gauzak beti merkeago izaten dira, ez da? Normalian. Baina badaude automobiletan bezala altxorrak, bere garaian kotxe bate balio basun, 10 milioi peseta, guain balio dura eurotan 10 milioi baino gehiago, ez da? Claro, bai. Poltzak eta lujuzko markasko arropa, bai, egunero, bueno, batzuk ez, baina beste batzuk gariztiagoak da. Bai, azkenin. Zailagoa da hori lortzea, kalitatea hobeagoa da. Ez dakize aktorek erabilizun jaka bat. Bai. Edo pasarela batean ateratakoa. Bai. Orokorrien hori luzuzkoa badan, karuagoa da. Ganera antzinakoa, igual oso unitate gitzi dauz, orden horrek prezizua egoten deu, bai. Baina, bueno, gero... Zailagoa da, altxor horiek aurkitzea, eta... Eta zailagoa da altxor hori aurkitzea, baina saltzia erresago dira altxor horiek, edo jendia bigarren eskukoan nahi dunean merkean nahi du erosi. Depende, igual... Zein da zuen merkatua, nune biltzen zeate gehiago? Danetarik, egizera, asko baldintzatzen dugu, erosliek zer... dekon kontutan, ez da? Erosliek badakin, marka oso on bat erosten dauela, edo lujozko marka bat dela, prest dau igual hori... Subasta. Prest dau igual ordaintzeko zeu zer gehiz, adibidez hori boltsoa Jazzkabalina, bazkenen ez da boltsa merke bat, ze marka oso on bat da, kalitate superronekoa da, eta gero beste batzuk bai behitzuten dabe gehiz hau prezizua igual. Ez dakit, danetari dau. Eta zuek zeren bila, zein da zuen mini boldo egiten duna nini boldo... Zerren bila dijoa gehiago. Jende, danetik pixka dakazue? Guantxe zenbat arropa dakazue salmentan. Asko, gutxi edo zenbat? Bueno, es que... Orain gutxi. Bai, aizak esan debuena lehen, oindala IBT, evento hain genulez. Claro, hor... Asko salduza. Eta lanetan gabil urrengo dropa, ateratzeko. Bai, urrengo kolekzioa. Bilatzen arropa barria, eta ze oinezteko gu estok askorik. Eta hor badano kolekzioare uda berrikoa, uda azkenekoa, edo dada gutxi gora bera urte guztian antzeko zerbait erabiltzen da. Saiatzen gara... Egokitzen dugu. Bai. Adibidez... Momentura, saiatzen gara... udako arropa ateratzen eta neguan neguko arropa. Bai, edo adibidez gabonetan, gabonetara begire, atera ganu zenolan, brillo dun soinekoren bat, boltsa berezi bat, bakizu gabon sarrien azkenien nolan jasten dalez, apurat momentura egokitzen gara. Erropa hori hartu txukundu eta saldu iten dezu? Edo zuek erabiltzen dezu, denborrego da eta hirugarren eskukoa saltzen dezu. Argazkizek eitzeko tali. Argazkiak eta jazta. Argazkiak eta jazta. Bai. Ondo zaintzen dugu, eta... Badago zerbait topatu esuna eta ez diosuna beha izan da zuetzeko gelditu esuna, edo alderantziz. Askotan tope dugu eta esaten dozu, hau niretzako nahi dut, baina ez venga, nini goberako itzikot. Eta orokorrien nahiko ados egoten. Oso gure objetiboa nini bau da, eta
ez dut uste hori gertatu. Egizea beti erosten dugu zela gauzak guk jantziko genuzenak. Bai, hori bai. Igual egun ematen ez bada saltzen, zuentako geletu beharko zeat, ez da? Bai. Badago horrena bat, hor tentazioa dekogu. Bueno, bikote, hementxe, ikusi zuen oliaskoa ja, martxan da kaula gixatu inbiar da, murriztu ingoa saltza, oliasko ere bai murriztukoa, patatas gateitu eta daude bigun-bigunak. Gio pasakautu irinetikan eta prejitu. Gio botako jo fetak indaindako nasketa, hori ere bai, eta bitarte ingo duna da beste reportai bat ikustea jungo gea. Durango aino jungo gea, saltzanea, eta inauteriak ingabiltzanez, gaur bertan ikusiko torradak eta letxe fritak ingo izkigu. Earra gauza, guazen bertara. Kaixo ekipo, zer moduz? Durangon gaude, saltzan katerinak. Eta neu, Iñaki Uribe, sukaldaria arduraduna danetik egiten du. Eta inauteria bertan dauzela, kriston platela egingo dugu temporaldikoa. Zein da? Tostadak, etzeko tostadak. Etorri eta ikasi gurekin. Sartu gara saltzanera, hemen gauz. Gaurko platerra prest egiteko moduan gaude. Eta inauteriak zelan diezen, gaurko platerak, tostadak izango dira. Tostada bi motatakoak. Batak ogila zeinako tostadak eta besteak kremazko zeinako tostadak. Hasiko gara ogizko tostadakin. Eta ogizko tostada badakigu, briotz ogia, zelikela, moldezko ogiarekin, baina kasu honetan zer egin dugu? Batzoko ogia sobran dugu egune, hartu dugu batzoko ogia, eta lehengo pausua izango da, ogi hori, ogi zikua, esnea apur batekin ipini, esnea kanela eta azukerakin. Itzi apur bat busti indaikela, eta bustitzerakoen, urrengo pausua gauza errez bat. Uruneti pasau, arrautzia eta frigidu. Zu normalean, kolore iluntxua hartzeko, frigitzerakoen, hortik atara, papel baten gainen jarri, koipia kendu, erosiketu, eta bukatzeko plater baten jarri, eta kanela eta azukeriaz eginako nahasketa gainetik ipiningo du. Saltzan, denbora asko daramagu, eta gauza asko egiten dugu. Ze bakarrik gauza bat egin ezkero, ez dauz ere egin. Orduen, gure hasierak izan ziren, sukaldaritza eskola hasi ginen moduan, baina gero, hasi ginen etzera eramateko platerrak, baina baita ere, esperientzia enogastronomikoak egiten dugu, eta baita ere caterinnak, enpresetako caterinnak. Orduen, komentatzia, saltzan oso globala dela, eta gauza asko egiten dugu. Karnaberetan, inauterietan, badau sukaldaritzan plater desberdinen. Kasu honetan, tostadak izango dira. Durangon eta ez bakarrik Durango, baizik eta Euskal Herrian. Orduen, gure dendan, betiko lez, etzera eramateko platerra saltzen dugu. Orduan, tostadak asko saltzen dira. Eta bizetatik gainera, ze jente asko gure da, ogizko tostadak eta beste batzuk kremazkoak. Eta bigarna, kremazko tostadak eta zelan, apur bat lan gehiago deko, besti baino, baina gauza erreza. Alde batetik jartzen dugu esnea, kanela eta limoi azalakin, egosten, berotzerakoen apartitxi. Erdi arotik datoz, zer retatzen zen erdi aroan? Olida zeuela. Orduen zelan frigitzen dan, txerriziko ipiaz, frigitu iten zan, hartzen zain zapore apura desberdinak, gaur egun guztiz aldatu ina, baina erdi arotik datoz, así que tempora asko da. Eta nahasketa egingo dugu arrautzak, urune, maizena eta azukerarekin. Egingo nahasketa, potolotxuet, hori masa hori enge dagoenien, pasau ingo gara esneetara. Eta esnearekin pixkanaka gehitzen jungo gara, eta zu gainean pixkanaka sendotzen jungo gara. Zintzu dira gozo hauak, batak bestiaren kontra ez, baina guk esango denuke, ogi askoak genero aldetik merkiatxua dira. Orduen, ogizkoak, asko maite dugu, ze ogi ziku batekin enlike marabilatxuet. Da horregitik eukelatzen dugu ogizko tostadak. Gure maitagarrizek ogizena diela, baina gehien saltzen dienak kremazkoa dira. Así que, krema elaborazio gehiago dekie, baina jaterakoen be askoz be gozuagoa dira hogan. Otzitzen danien, erreposo txikibet, laukizakein, eta gauza bera, frigiduin bide. Uruneti pasau, arrautzatik, eta frigidu. Eta lehengo moduan,
zutik atara, olioak kendu, bestelan larko ipetzu gelditzen da, eta bukatzeko, balen esan dugu moduan, azukerea eta kanela bataz, gainetik busti eta kitxo. Esteko besteik, oso erreza. Eta plater baten jarringo dugu olio apur bat, ero gurin apur bat, ez pegau daien. Orduen, krema hori egin dauenien, gainetik bota, hotziken itzi. Gaurko platera, tostadak, kremaskoak eta oidunak plater oso errezak egiteko. Eta ze esatia, agur Zukal Herrian, hurrengo arte, bertan egongo gara eta. Hau, Painaki eta gora hire errezetak. Ai, ama. Zenekin gehatuko zinaten? Letxe frita edo torrija? Zerren bila fungo zinaten? Niretzean beti egin izan da torrija. Torrija, bai. Nirien esne frita. Bai, Gamumana, Bai, letze frita egin. Bai, no? Eske bila geharrak. Bat da gehiago aprobetxamentukoa, ez da? Ogi zarra hartu eta hor jarri. Baina bestia jan xamurra da letxe frita hori, Bueno, bilakin, aurrena bat, bazkaltzen da afaltzeko geho bestia. Bueno, hau Painaki eta gora inauteriak. Gurian jarraitzeko, hemen, olioa jarri dugu berotzen, pasako ditugu patatak irinetik, prejitu, pixka zukatu, eta bukatu behar dugu hemen, betu, mingaina baten mongo izuet, ordaun saltxa hori ateatzeko bertatikan, bertara bota feta pusketak, saltxa hori, eta bukatu. Zure kontua izen? Lehenengo feta eta gero hau edo... Dena, bai, nahi dizun bezala. Vale, hori zure kontu. Eta betu, zure mango izu lantxo bat, Clara, hemen dakazu mazpaxadazkau, eta osoikan bota beharren pusketetan bota. Gorun pixkat moztu, eta listo. Oso txikiak nola? Txikiagoak alo? Hola, oso ondo. Laukitxotanin, eta listo. Bai, laukitxotan. Vale, eta esan dako hau behitu berotzen jarria, me pixot energia gehiago emango jot. Zeatik hau ja patata daude gozita xamurra gatzakin eta bikarbonatokin. Eta guain, irinetik pasa, eta frigitu fuerte bat eman, eta listo da azkau. Hemen jarriko etena da, irina errexako ibiltzeko. Bueno, eta... Bikote, adibidez, kombinazioak iteko eta zuen sare sozialetan txintxilikatzeko, eta nola aritzen zaten, nola iten dezuela nori guztia? Inspirazioa bilatzen dugu edozein lekutan eta edozein momentutan. Bai. Albiztetan, zineman, kalean, sare sozialetan. Bai, moda gure zaletasune da, orduen, egunero hor dago moda, bai, presente. Bai, eta gero hori kombinazioak proposatzen duguz, gure arropagaz modu desberdinen jasteko. Ez que, adibidez, gure lagun askok esaten dozko, Clara, edo aizea, ikusten dut nik hori jakie eskaitze, eta ez dut esaten ezer, edo nik ez dut imaginetan zela aldoteneroan, eta gu hori saiatzen gara... Ikusten gustatzen zaizu, baina etzea ikusten jantzita, hori da, bai, ez que nik hori zelan jantzikot hori edo, zega zeroan got. Eta guk proposatzen dugu azkenien, modu ezberdinek, kombinazio ezberdinek, eta gero lan jentie gehiago animetan da. Etxiendeko zen gauzakaz eroaten gure erropak, eta apur bat jentia ausartzi ez da, bai, gehiago ausartzi, eta divertitzera, ez? Azkenean moda dibertzioa da, eta zure nortasuna aurkitzeko modu bat, zure estiloa, zure norsaren, eta... Batzutan gillo erresago izaten da orduan ere bai, azkenean herri txikitan, eta horrela zaiago izaten da, jendia hiriburuta juten da hori bere nortasuna ateratzea, ez da? Bai. Herri txiki infernu handi, eta batzutan jendea... Herri zen, herri bateko azarenien, azkenien... Ezentute arren ezerreta, no? Epaitu eitzen dutxu, onerako edo txarrerako, baina beti deko... Normalian txarrerako, Bai, normalian bai, egize da. Eta orduen hori apurrat apurtu bidaia, normalian inbirilla dakaenak, Bai. Ez dienak behaiek aterrebiltzen ez da? Bai. Ez dana usartzen, normalian horri biltzen da, beste kritikatzen. Guri herri handi batean bizi izatea lagundu egin gaitu hori lotzoiek kentzeko eta beste pentsan da benari kasurik ez eitzen. Azkenien guri guztetaiaku modu baten jastie, eta hori erakustie, eta mentalidade hori esan deuna Euskal Herrien ez da olain garatuta bigarren eskuko erropa erostiana, hori nola ikusten duzu? Badijo aurraka, pixkanaka ikusten da gero eta gehiago da biltzala jende... Ni uste dut baietz, eta uste dut mutilek
gehiago arriesgatzen direla eta gehiago kontsumitzen dutela mota honetako arropa eta bai, uste dut pizkanaka jendea animatzen dela eta... Osa, nik uste dut azkenien dana berandu hau, baina dana heltzen da ona be, bai, ezta? Dana lez, orduen honegaz be bardine pastan dabil. Ondala urte batzuk esan inoikoa, baina gero eta aukera gehiago dauz. Bai. Euskal Herri zen leku askotan lortu aldozu bigarren eskuko arropie, eta... Bai, jentiek japurrat bere adimena zabaltzen dabil, ezta? Bai, zorionez bai, zorionez bai. Bueno, nola zebazte horrekin? Hori patata gaini botatzeko. Beiza hauen gotez edo... Bai, pixka hola nondo edo... Beitu hemen, beitu nola da hemen saltza, murriztu dala, ja bere ikutuak ala, baina nik hemen dakat harto irina, ere bai, urpixkatekin. Eta honekin pare bat tanta botako iskilot, dena elkartzeko. Zeratikan, bestela koipe gelditze dira alde batetik, eta saltza bestetik. Eta honekin iten deuna da ligatu. Hau da, erdia harto irina eta erdia ura. Eta hotzian inbiar da. Hotzian inbiar da, zeratikan beruan iten bada, gero ez da elkartzen. Ordu, hau listo dakau, bale? Hemen almendolak botako ditugu, eta falta zaio hemen, maspaxa botatzia. Bale, bagoaz. Patata hauek ere bai, ez di asko inbiar. Zergatikan, egosita daude. Orduan barruan ja xamurra daude. Eta ideia hona da, zeratikan ez du hainbeste koipe hartzen. Normalean denbora gehiagi prejitu behar bada, eta zu motelean prejitzen baditu, konfitatu iten dira, eta beti pisutxuago izaten dira. Hola gelditzen dira, kanpotik urruskari eta barrutik xamurrak. Bueno, eta bikote, proiektu honek, ze ematen dizue zuei? Bueno, zuen ogibidea esan dizu beste badala, ez da? Bai. Moda inguruan ebai, ze ikasketa eta dazkazue? Ikasi dezue arte derrak edo olako gauzak edo ez? Ez, ni zuzenbide ikasi nuen UPV-en Leioan. Bai. Baina gero bizitza moda eta kulturarloko lanetara, bai, lanetan nabil, orain, bai. Baina zuzenbidea ikasi nuen, Gero bai, modarloko kurtzoak egin ditut, eta, bueno, horretan nabil. Eta nik ikasi neban deustun hizkuntza modernak eta enpresagintza, baina gero erabaki nabe moda arloko komunikazioan zentratzie, Londresen bizinitzen eta horre esan naben, hau nahi dotein. Eta gero beti modan ibilizena zelanien Madrien bizi ginenien bizok. Oinez nabil ez ebez moda arloan eitzen lan, baina bueno... Zuen modan, bai, nini bobek hori emoten dozku, ez da? Azkenean gure zaletasune da, eta ondo paseu, eta divertidu. Bai. Eta nola egiten dezu elkarlanien? Guain zuek ere leku berdinen bizizate? Bilbo, Bizkaitarrak ez, nun bizizate? Ni orain Bartzelonan. Bartzelonan bizizate. Baina, bueno, Atenasera... Atenasera zoaz? Bai. Zeiriburu, ziriburu? Bai, ni... Lanan arira edo... Bai, lana. Global Traineko beka batzuekin, hor 6 hilabete, eta, bueno... Zaila izango da, baina lortuko dugu, eta komunikazio oso ona daukagu, egunero hitz egiten dugu, eta... Zer da zuentzako proiektu hau? Zer da, orduan, zer... Guretzako da... Ez dakit gure nortasune, gure parte da, uste nini oso gudala, gure estiloa, gure bizitzeko modu, azkenien bizi modu bat bai erakusten dugu, zare sozialatan. Eta bueno, modu bat bai jentieri bigarren eskuko modien dekon ideia hori apurrat, beste ikuspuntu bat emoteko, ez da? Eta jenti hurbiltzeko modu kontsumo mota honetara, apurrat animetie eta ikustie, zea bantaila deko zen, bai jasangarritasun aldetik, azkenien moda zirkulara bultzatzen gabiz. Dudi gabe. Eta bai, apurrat hausartzie gehiago, nahi da bena jasten, nahi da bena izetan, eta... Eta nortasun ateatzen, ez da? Eta jentiek ez eukitxe lotxarik. Ondo da. Bueno, hemen txe, itzein, goi asko egin da dakau, ezin hobe, itxura erra daka gaina, eta ez dakizu zeuzei botatzen hemen. Eta horire listo dakazue patatan gainetik botatzeko, ez da? Bai. Bale, bani joamen hartzea platertxo bat, eta adibidez, platera hau montai egiteko, hau, botatzeko patatan gainetikan, betu olio, pixka botako jo. Bale, perfecto. Olio gordina esateko zona dala, eta horri kaso ingo dio. Jarriko deula hemen patatatxo batzuk horrela, bale,
Eta baitu, bota hemen, patatan gainetikan pixkatxo bat, nik ondo noiazko jarriko, zenbat. Bota fundamentuakin, ez gelditu motz. Bestela bihar janin berko dauta modan bezala, leheno hasien esan duguna. Gaur eztan jaten bihar jan berda, orduan, eman eurra. Azkenian hemene, antzeko zerbait gertatzea. Bueno, dena botako dut. Venga, bota dana. Venga. Kriston La casa por la ventana. Bai, total. Venga, taia dana jarri zuni, ba, ni beste bi patatare bai jarriko eskio gaini. Horra zinua, baino gehiago egon. Ba, segun, nundik anzatu zen. Ingotena da, perezil pusketa garri, eta bikote, eskerrik asko, esan hemen jendiai, azkenengo ikutua. Noa jun behar dute, zuen jantzia topatu nahi baituzte. Non sartu berdia sare sozialetan. Instagramen, @nini.bowen, eta horre igotzen dugu dana, eta hurrengo eventoari buruz bebai hor informatuko dugu. Eta gonbidatzen zaitu dugu, gure hurrengo eventora etortzera, eta ondo pasatzera, ez? Erropa jastera. Hori da. Eta moda jasangarria kontsumitzera. Eskerrik asko bikote, iten dezuen lanagatik, eta zuei horreotatik. Agur launa. Agur.